Doneiako bidea fenomeno sozial, kultural eta erlijiosoa da eta Erdiaroan jaio zen. Mendeetan zehar erreginek, nobleek eta pobreek, kristau herri osoko fededunek bide hori egin dute 100 kilometro eginda Doneiakoen nagusia apostoluaren, trumoiaren semearen, hilobiaren aurrean auspez belaunikatzeko. Izan ere teoria batek dioenez Alfonso Bigarrena erregea izan zen ustez lehen erromesa. 813 urtean ustez Doneiakoe apostoluaren hilobia aurkitu zenan Iria Flavia ondoko herriko apezpikua Oviedora joan zen erregeari aurkikuntzaren berri ematera. Eta erregeak ez zuen aukera galdu eta Hispania erromatar zaharreko kristauek moralki eta ideologikoki indartu zituen. Izan ere garai hartan musulmanen nagusitasuna erabatekoa zen penintsulan, eta beraz penintsularen iparraldean konfinatuta zeuden. Alfonso Bigarrena abian jarri zen. Asturias eta Galizia artean dagoen mendia gurutzatu zuen, Osankaresen iparraldean eta Lugo igaro zuen, orduan jada arresiz ingurauta baitzegoen. Handik mendebalderantz egin zuen bidean eta kondairaren arabera Paio ermitauak zeruan apostoluaren hilobia aurkitzen lagundu zizkioten seinaleak ikusi zituen lekuraino heldu zen. Hori jatorrizko bidea izenez ezagututakoa izango da eta haren ondoren beste ingurabide batzuk agertuko dira hainbat herrialdetan hasita. Azken urteetan bide frantsesa da tradizio historikorik handiena duena, nazioartean ezagunena eta pertsona gehien ibilitakoa. Frantziatik datozen 4 bide nagusiek bertara jotzen dutelako deitzen zaio horrela. 3 bide horreagatik sartzen dira penintsulan eta 4. berriz Sonportetik. Horreaga da Nafarroan dugu abiapuntu importantena Jakoe bideko. Bide honi deitzen zaie bide frantsesa eta heldu da Nafarroan horreagatik. Jendea batzutan hasten dire. Bidea bertze aldean Donibane Garazin horreaga ailegatu arte. Historia luzekoa da eta aspalditiken etorritako historia eta gero eta gehiago gora doa. Famatzen hasia dela eta urtez nabari dugu gero eta jende gehiago etortzen dela. Eta kuriosa da mundu guztietakoa heldu den jendea izaten dela. Ni txikian nintzen oroitzen nintzen oso peregrino gutxi ibiltzen zirela. Noizean benka jende arraroa, frailez jantzita eta hola, baina oso arraro izaten da. Eta ez da gaur egun bezala, batzutan ematen dula, ez dakit, nire herrian, ni Ausperritarra naiz, San Ferminak bezala jendez gainezka kaleak. Gehien bat udaberrian eta udazkenean ere. Orain ere, neguan naiz eta elurra izan, eta ere jendea etortzen da, baina ez horren bertze. Historian zehar nik kontatzen aldut, gure herrian Ausperrik Teobaldo Bigarrena sortu zula, baina baita ere Auriz eta Horreaga eta Erron tartean lapurrapilaka ibiltzen zielako eta horrela sortu zen. Nola baitere izateko puntu bat defendatzeko, lapurkerien kontra. Normalin jendea edo abiatzen da Horreagatik edo Donibane Garazitik. Segun nondikan hasten dute etapa, batzutan gelditzen dire gure herrian edo bertze batzutan Pasairan izaten da. Anekdotak pilaka izaten dire, baina ni aipatuko nuke
Gehien bai, jende gehiena oso eskertiarra zela eta oso edukatua. Etortzen da adin guztietako jendea eta gero eta gehiago Asia aldetikan, Taiwanetikan, jende azkarki etortzen da, gehi Hego Amerikakoak eta hola. Eta batzutan galdera, gehien bat egiten duten galdera izaten da, aber, Santiago norantz joan behar dute, aiatzen direnin Ausperrira, ez dakite ezkerra edo eskuin aldera. Batzutan adineko jendea eta ezin dutela jaia ibili eta aiagatzen direnean, Ausperri dago, horregatik 6 kilometrotara ezin dutela gehiago eta laguntza taxis bat eskatzeko. Ni oroitzen naiz, joan den udan oso ziren Austrialako jendea eta 75 urteko bi bikote eta ez zekitela nola llegatu Zubiriraino. Eta laguntza eskatu ziaten eta ni lortu nun taxis bat eta abar eramateko. Zegoen alde bat ezin zula ibili. Eta, tramite guztiak eginta gero, motxilatik atere zituen tarjeta postal horietakoak eta prestatuak zitula eskerrak ematen eta horrela, Gero, etapa erran beharra dago normalin, Donibane garaizetik edo horregatik hasten direla eta jendea saiatzen dela Zubiriraino aiagatzen. Iruñarako izaten dire etapa generalin, bakoitzaren gaitasunez arabera izaten dire bi, bat horregatik Zubiriraino eta bigarrena Zubiritik Iruñaraino. Badire batzuk, alrebez egiten dutela, adibidez Zubirien gelditu beharrean, Larrasoainan gelditzen direla, hor baita ospital zahar bat, peregrinen ospital bat, eta historia jakinta, jakin nahi dute. Baita ere, aspaldi hontan erro gainean, izaten da gizon bat, hortxe jartzen duela bere kamioneta eta saltzen ditula edariak eta bar. Eta nola baita ere amodiozko historiak sortzen dire. Eta neska bat, maitemindu omen zela eta horrela, eta barruko jantziak utzi omen zuen. Sujetadore golko zerbait ere, oroitzapen modun eta orain jendea hasi dela horrelako gauzak uzten. Hori modan jarri dela. Ni aipatuko nuke generalien, peregrinoan tartin klase guztietako jendea izaten da, jakina bezala. Eta batzuk etortzen dire asmo religioso gogor batekin eta bertze batzuk ibiltzeko moduan dutelako, edo bizi nahi dutelako historia bat. Eta gu, gaude toki batien, bideko hasiera dela eta jendea oso emozionatuta etortzen dela eta llegatzen direla irriz eta konten eta batzutan izaten ere ordu punta horietakoak, Ausperrira llegatzen direnin, pilatzen dire denak naizikan, ogitarteko bat eta hola, eta oso edukatuak, beti eskerrak ematen eta hola, isilean eta oso generalin, oso jende maja. Ikusten duzu, kultura desberdinak, asiatikoak, egipartxoak eta gaudu itxiten dutela, oroitzen naiz, japonez, Andre japonez zahar bat, pasatzen zela, eta ni etxeko atarian nintzela amarekin, eta berak ikusi gintuen, eta baimena eskatu zigure, argazki bat ateratzeko, nola baitere arreta hartzen zion hemengo jendea,
Eta gero, berak bidalizu Japoniatik argazkia. Ostatukoak baita ere kontatzen dutela jendea postalak ailegatzen direnen Santiagora bidaltzen dutela, eskerrak ematen, eta hola. Gure herrian jendea gelditzen da loitera Donibane Garazitik hasten baldin badire, jakinta Donibane Garazitik, malda oso handia dagoela, Lepoederaino igo behar zirela eta gero hasteko jaisten Norregaraino. Sonportetik datorren bidea da bide frantsesaren 4. ingurabidea, Jesatik sartzen da Nafarroan eta gero Zangotza zeharkatzen du. Zangotza eta Donejakue bidea hasiera-hasieratik erabaldotuta daude. Zangotza gaur egun dagoen tokia horregatik dagoenez. Donejakue bidea hemendik igarotzen zuelako. Hasiera batean Erroka Forte zegoen Zangotza, Sankosa, orain ezaguna denez, baina Alfonso Borrokalariak Jakako forua eman zion herriari handitu ahal izateko. 1122an herria poliki handituz joan zen, eta horretik hemen gaude ez. Garai hartan bake garai bat zen, eta Alfonso Borrokalaria Nafarroa eta Aragoiko erregea zen. Beraz, Zangotza hemen gaur egun Nafarroa eta Aragoiko mugan dagoela, pentsa, garai hartan guztiz desberdina zen egoera ez. Alfonso Borrokalaria eta gero egon zirenak, beraien artean eztabaida handiak izan zituzten, erregeak sinatutako akordio batzuk ez zituzten bete, eta hori dela eta Nafarroa eta Aragoi bi erreino desberdinak bihurtu ziren eta momentu horretan Zangotza harreziz inguratu behar izan zuten ez. Beraz, Donejakue bidea ere bai, baliteke momentu horretan garrantzia galdu izatea ez, hortik aurrera. Baliteke hori dela eta gaur egun Nafarroan Donejakue bidean parte hartzen duten erromesen zati kopuru txiki bat pasatzea Zangotzatik ez, bakarrik. Horregatik Zangotzatik sartzen da, Luzaitetik eta Zangotzatik sartzen da bidea Nafarroan, eta Zangotzatik 15 edo pasako dire Zangotzatik, 3000 erromes gutxi gora bera. Bitxikerien artean dago Asisko Frantzisko, Donejakue bidea egin eta gero bueltan zela, Italiarako bidea, nahiko nekatuta, egina zuen, gero bueltan, Zangotzan, Erroka Forten, deskansatzen egon zela garai bat. Uste zuena baino nekatuagoa zegoen, orduan epe luze batez gelditu zen hor deskansatzen. Eta, azkenean, horren luzea izan zen epe hori, bere Italiatik kanpoko Europako lehenengo komentua egin zuela Erroka Forten ez, hori bitxikeri bata. Garai hartan, erromesak joan da itzuli egiten zuten ez da gaur egun bezala joan eta bueltan hegazkinez edo kotzez egiten dela bidea, baizik eta horrela zen ez. Donejakue bidea hemen indartzen joan zen inean, gero eta ospital gehiago jarri ziren, ipini ziren ez. Erromes kopuru handituz joan zen, eta iritsi zen momentu bat nun Zangotzan 13 ospitale izan zirela ez. Horrek ematen digu, pista bat jakiteko ze garrantzia izan zuen bere momentuan ez. Gaur egun, badirudi, edo, baliteke igual erromes gutxi pasatzea hemendikan, batez ere konparatuta, alderatuta Luzaidetik eta horregatik pasatzen direnekin, baina hemen daukagun ondarea, erakusten du bere momentuan indarra handia izan zuela bidea hemen, eta Zangotza galipentzu, eta gaur egunez pasatzea hortikan bidea bere garaian pasatzen zela. Zonaldean orokorrean ondare handia eta ederra daukagu ez, eta hemendikan
egunat eta gares iritsi eta horrelakoak aurkitu ditzazkegu. Gaur egun badugu erromes aterpetxe bat, normalean asko erabilia da, batez ere udan, baina baita ere udaberrian eta udazkenean, ez? Hemen naiz eta udan bero gehiegi ez izatea, hau ez da oso paisaiz zabala, menditsuak gaude eta hori, baina udaberria eta udazkenean baliteke politagoa edo egunak izatea motetsuagoak ez. Eta, garai hartan batez ere erabiltzen da, eta hementxe gaude, badaude jantokiak, ederrak bere menu espreski daukatenak erromesentzako, eta mugimendua egoten da, eta merezi du guztia ezagutzea garai hartan, eta Donejakue bidea itzaki paregabea da gure zonaldea ezagutzeko. Bide frantses horren beste ingurubide bat ere badago, hori Urdazubitik sartzen da Nafarroan eta Iruñan elkartzen da bide nagusiarekin. Baina bide gurutze izateagatik benetan ezaguna den herria Gares da. Gares herriak duen berezitasuna da hain zuzen ere, hemen elkartzen direla bi bide nagusiak. Horregatik datorrena eta Sonporretik datorrena jakatik hain zuzen ere. Garesen bat egiten dute eta hemendik Santiagorako bidea bat da. Donejakue bidea zer den niretzat? Ni bertan bizi naiz, bidean bertan, eta goizero entzuten ditut 11 hizkuntza kalean, italiera, frantsesa, alemaniera, ingelera. Orduan hori ukitu politia ematen diola herriari, Babel moduko herri bat delako Gares, batez ere udan zehar. Garesko herriaren hasieran Zubian bertan kokatuta dago. Zubia eraiki zen 11. mendean, eta printzipioz pentsatzekoa da Donejakue bideari pasatze bat, erreka pasatzeko azpiegitura bat emateko egin zela Zubia. Dena dela badirudi ere Nafarroako erresuma barnean Iruña eta Naiara lotzeko modukoa Zubi hau ere kokatzen edo koka zitekeela azpiegitura multzo batean. Orduan 11. mendean egiten da Zubi hau eta geroago garatzen da herri osoa. Berez, kale nagusia justo amaitzen da Zubian eta zuzen zeharkatzen du herri osoa. 3 kale paraleloak eginez eta azkenean lauki bat harresitua. Bidearen inguruan baitugu bi kondaira. Bata oso ezaguna da eta bada Garesko txoria. Hementxe bertan Zubian bertan garatzen dena. Eta, garai batean Zubia bazituen 3 dorretxe, eta erdiko dorretxean bazegoen Ama Birjina irudi bat. Ama Birjina irudi hori gaur egun gordetzen da San Pedro elizan, eta ez dago Zubian, kendu zen aspaldian, dorretxeak kendu zirenean 19. mendean. Orduan badirudi, enarabaz zetorrela urtero, udan, agertzen zela hemen herrian, eta hartzen zituen bere galekin ibaiko ura, eta garbitzen zuen Ama Birjinaren aurpegia. Guztia gertatzen da karlista aldien kontestuan, eta liberalak, Gares karlista da, eta liberalak herrian sartzen direnean horren kontura parre egiten dute. Eta orduan erabakitzen dute kentzea Ama Birjina, agertzeko txoria, eta hori egiten du liberal general batek. Eta hori egiten duenean berriro agertzen da enara Ama Birjina garbitzera. Eta orduan agertzen den bakoitzean herriak ospatzen du, kanpaiak jotzen, jaiak egiten, eta nolabait ere pentsatzekoa da garaipen modukoa liberalen gainetik esan nahi dut ospatu zutela urte hartan. Beste kondaira bat ere badaukagu hemen herrian eta Gurutzifika elizaren inguruan gertatzen da. Han bertan aurkitzen dugu nahiko berezia den kruzifijo bat, igrekoan, nolabait esateko, eta badirudi halako taila gutxi daudela. Aztertuta dago eta baliteke Italiako tailer batetik etortzea, baina kondairak esaten digu hona etorri zen erromes bat gaixotu zela hemen eta herrian bertan gaur egun erreparadoren
etxean garai batean zena ospitala edo sendotu eta indar berritu zuten. Orduan, hori eskertzeko utzi omen zuen kruzifijo elizan, eta hortarako egin zen bigarren nabe bat elizan bertan, kruzifijoa izateko. Herrian ere badugu beste berezitasun bat nolabait esateagatik, eta bada irudi erromaniko bat. Santiago irudia, 13. mendekoa, Santiago elizan gordeta dagoena, eta hemen herrian esaten diogu bai euskaraz eta bai erderaz Santiago beltza. Garai batean beltzez estalita zegoen, badirudi zerbait jarrita ezetasuna ez pasatzeko barnera, eta erabat ez ezaguna zen bederen bere balioa, bai? Eta gero konturatu ziren nahiko baliotsu zela, eta ja gaur egun irudia berreskuratuta dago, ikusgarri Santiago elizan, eta batzutan esposizioak edo egiten direnean kanpoan, eramaten da erakustera, nahiko irudi ederra da eta merezi du ikustea. Garesetik igaro ondoren bide frantsesa gure erkidegoa bazterrera uzten du Vianan, esperientzia eta pasadizo ugariz beteta. Viana leku garrantzitsua da Nafarroan, eta zergaitik, orduan Viana Nafarroako irteera da Done Jakue bidean. Hurrengo hiria da Logroño. Viana leku interesgarria da Nafarroan, azken hiri Nafarroatik irteera. Romesek posiblea da haientzat ikusi Santa Maria Eliza Vianan, oso polita, eta de las cuevas Virginaren irudia oso hurbil Vianatik. Orain pasadizo bat esango diet. Duela urte asko, kide bat Vianan, eta ikusi zion persona bat oso triste, oso nekatuta bidean, eta bere leihotik ikusi zion, zer gertatzen da persona horrekin. Eta joan zen berekin hitz egitera, eta zer gertatzen zen, eta mexikarra zen. Eta oso triste nago, nekatuta nago, nik ez dakit zer egiten ari naiz, orain, eta horrengo hiria Logroño da, oso hurbil dago, horregatik ez ere, oso lanpetuta zen. Eta gure kidea, hasi hitz egiten, poliki, eta begira, guazen ibilaldi txiki bat egotera, egitera. Eta orduan, poliki zer gertatzen da, eta mexikarra esan zion, azalpen bat esan zion, eta begira nire emaztegaia utzi dit, aste bat gure ezkontzaren aurretik, eta orduan etorri naiz, eta janik ez dakit, ez duzut. Zergaitik, begira, oso interesgarria, eta ibiltzen, eta hitz egiten, gure kidea esan zion. Agian, sorte ona daukazu, zergaitik, sorte ona, agian, begira, hobe da, zure emaztegaia utzi dut orain, eta ez ezkontzaren ondoren. Eta, errazi duzu, orduan zergaitik, gero oso gaizkiagoa izango litzateke, eta orduan eztabaidak eta banaketa beti aurpegi txarrerarekin eta horrelagatik. Eta ibiltzen, orduan
begira dorre horiek, bai. Logroñoko katedralearen dorreak dira. Logroñon gaude, bai, Logroñon gaude, eta nik iritsi naiz. Oso ongi, eta realitatean mexikarra oso baikorragoa bukatu zen txango hori. Eta agur, mila esker, eta orain duela 40 urte, beti urtero postal txartela bidali zion, bidali dio gure kideari. Orduan, oso positiboa zen. Doneiako bidea hori da, laguntza, solidaritatea, Santiago apostoloa, Doneiako apostoloa, eta denak elkarrekin bidetik guazen. Bertze pasadizo bat daukagu, ere bai, eta Bianako kide bat, orduan bidean iritsi zen Baseliza batera. Eta Baseliza batera monjeak han zegoen, han daude. Eta gero, gure kide sartu du, eta han Baseliza polita zen, baina argia ez dago nahiko argirik. Eta esan ziren monja batei lanpara bat behar duzue. Eta lanpara bat, orduan, baina ez dago dirudik, orduan, eta zergaitik ez duzu egin. Bai, errazoi duzu. Eta bere etxera iritsi zenean, orduan lanpara belarekin, kandelarekin egin zuen. Eta orduan lanpara hori, nik ez dakit nu, baina Leonen ondoan, bere lanpara han dagoen. Eta hala gure erkidegoan ibili ondoren iparretik egora eta mendebaldetik ekialdera bidezidorretatik ibiliaz, erromesek bidean jarraitzen dute apostoluaren hilobiraino, beraien istorioak eratuz, noizbait kontatzeko eta erromes gehiago bidera erakartzen jarraitzeko. Bidaia ona izan, Ultreia.